berdezagun. Bai. Denboraldia zera, arriskutsu xamarra izaten ari da Miluzen. Zer ba? Aipatu nuen eta erakutsi ere bai, duela gutxi, foko batekin, Bai. galtza erre eta galtza zulatu nuen. Bai. Ni honi nago, baina zen ditugu estropozuak, plato bazerreko telak, erori, hau eta beste. Ondorioz, erabaki dut Miluzeko segurtasun kontseilua eratzea. Aukeratu ditut kide batzuk, esaterako Josu Erkoreka, segurtasun sailburua izana. Bai. Bertan da, Maider Segurola, irrati esataria, abizena Seguro goteko. Eta gero Mikel Goñi, pelotari hoia, segurtasunaz ez daki, baina arrisku ez daki pila bat. Datozela gure lehiakia, mesedez pasa, arrula. Batik ere jani behar da. Niko eta Leire, Nano, Iker, Julen eta Aitor, Gabon. Ondo, lagunak egiten. Aurrerantzean, platoa zainduko dugu denon artean. Oso, no. Ados, zuek Niko eta Leire, seguru, sentitzen zarete? Bueno, bai. Niko sekula ez, beti horrela... Bueno, beti dago, eliminatzea, baina behintzat lasaia zeo zein da. Bueno, beti aipatzen da hori, ez da? Veteranoen leku hartuta, zara amildegia ere gertuago ikusten dela. Hale ere, 6. saioa, 1.700 euro. Oso, no? Jaztuta, pozik ez da? Oso pozik, bai. Zer dugu hobetzeko? Ia, autokritika pizka bat eginda edo? Ikusi igual. Bai. Baina hasi gara betzen. Aurrekoan ondo nintzen duten. Aurrekoan ondo atera zen, baina, bueno, alare oraindik beldur pizkat emategu. Finalak, bizkortxeagoa akaso? Bai. Egiazapenak, aldaketak, gauza asko baitira, ez da? Eta jazako lortuzko, ja. Hori, litzateke gobekuntza gorena. Zakua irabazita, esan dugu, Erasmusa eta beste, baina beste proiekturik ez dara biltze buruan? Gorde. Bai. Ondo, begira, zer den, 19 urtetxo, baina epe luzerako apustuak egiten eta izan da dila epe luzerakoa zuen Miluzeko egonaldia ere. Animo, bikote, sorteo. Nero eta Iker, ze moduz? Ondo. Ondo, final bat egiteko gogoz. Gogoz. Ea sokatiratik pasatzenean. Hirugarren saioa zuentzat. Naro, ikusten nabil, eskubalo itxezu. Bai. Hemen esaten egon garelako aurrekunbe zaraustarrekin eta eskubalo ikostuketa. Guk ere egian, biok. Bai, biok egiten dugu. Bizok. Bai. Eskerrik badago? Ez. Egian gutxi eskerrak. Bai, Epa, bai, ze ondo? Eta non itxezuia, non entrabatzezuia? Egian. Baina non? Egiako kiroldegin. Gu beti lotu izan dugulako berarekin eta baina... Egia deitze da. Egia eskubaloi taldea. Bai. Ondo? Noiztik betik? Txikitatik. Bai. Eskola kirola bukatu zen eta hortxe sartu. Eta horrela, aipatzeko moduko lorpenik, palmareza... Zoritxarrez ez. Baina oso kirol politxe da, Bai. Lagunak. Bai. Lagunak egin dituzue. Oida. Begira, eskubaloi esker. Eta taldean funtzionatzen ikasi, horren eredu hemen dauzela bizek. Naroa, beste ternuan egon zinen. Bai, batxillergoan. Tan nola da hori? Inglesa hobetzeko. Ternua? Eta ternuara. Guau. Zuk ekarri zenuen gero, arropa moda eta hori, ternuatik, ez ja... Flipatza zuten hemen markaba genula ternuakoa. Bai, erabilia gainera. Iker begirale lanetan be bai. Bai, udan juten geha udalekutara, monitore bezala, eta... Oso ondo. Ze adinetako txikiekin? Batzutan lehen hezkuntzakoekin eta gero juten geha batzutan udaleko itxitara hola motxilekin eta ja gazteagoekin, DBH ingurukoak. Oso ondo. Bueno, bikote mundiala guretzat, zuentzat Miluze etortzi gauza oso ona bihurtzen den, hau pasuek. Eta gurean, estreinakoz, Julen eta Aitor, Gabon, ongi etorri. Gabon. Ondo, Samerko. Aipatu ditugu, hauek iritsi bezala, segurtasun kontuak, eta zen, nora etorri gara ba. Ondo ez da? Dela bere lekuan. Beldurra juntzaigu. Nondi gatoz? Lezo. Lezotik. Bai. Kuadrilako lagunak zuek? Bai. Betirik? Bai. Bai, ez da? Kurrikulum oparoa, Julen, zota iguzu? Kasi dutu dena. Bueno, gutxe gora, era historia ikasi dut, eta hortikan pare bat, master, historia garaikidean. Historia dena sartzen delako, ez da? Bai, literal. Nik garaikidean espezializatu naz, eta gero ja irakaskuntza. Garaikidea zer? Historia garaikidea. Bai, eulan gauzeren bat berezik? 20. mendea orokorrian. Ez dautu duen pixka bat. Bai. Miluzen historia egitera datoz? Bueno, espero dugu, a ver. Janda, garaikidea, historia ere. A ver, egia. Aitor zu berriz? Ni teknikua, mantenukoa, horri biltzen naiz. Akaso beharko dugu, Aitor, Akaso beharko dugu, Aitor, zure Platoan, laguntza. koskaren bat balego edo, non ari zara lanean zu? Andoaineko enpresa batean Pixe deitzen dena, eta ondo. Ze ikusentzunezkotan ere aritu zara.
Edo ikaste behintzat. Eta aritzen naiz ere bai. Baita ere? Bai. Alei, Aitor da oso fitxaketa interesgarria, Mantenu lanetarako kameralariren bat. Bestelako lanak, miluzekoak ondo eginda. Zakua lortuko bagenu ze asmo? Uzbekistanea jo nahi dugu, oainate eramarrietik anegaldiak talat, eta aramagola den boatxoat ikusten, eta horreak. Zerk erakarri zaituzete, bereziki horrela? Bidai frikiak ditugu beti eta dirua lortzekotan. Bai, Uzbekistan ez aizaten. Bai, amagostaldi bat agurtuan. Historia eta geopolitika kontua interesgarria eta bestela gertuago Jugoslavia zena ekorritzea. Bai, baina horrela Ribera Maiara eta beste estilo batean. Maite dugu zuen estiloa, ongi etorri. Ongi etorri eta sorte hon, eta ondo entzun, zakua irabazita bide irako ematen duelako. Miluzako zakua logeita bost mila! Zortziren! Gaberroita marrendo! Talde honekin Uzbekistanera joan eta buelta! Iruñeko euskaltegiko ikasleak! Eskerrik asko! Berriz ere gurean izateagatik. Julen Aitor, bazarok aziera bakitzen ze proba nahi zuie zeuentzat, fotokumeak tribuaren berbak ikusi-makusi? Tribuaren berbak. Tribuaren berbak. Ondo. Niko eta leirentzat? Zein? Gusan badaula. Ikusi-makusi bertan. Ikusi-makusi eta fotokumeak, naro bat Iker. Ondo. Niko leire ondo afalduta etorriko zineten, miluzera? Bai, bai. Ze jatorru da zeuen guztokue? Gosari, askari, afari? Afaria igual ondo. Baskaria gehiago. Ondo? Bueno, gozaldu egingo dugu batera. Niko eta leire, batetik sortzire, ikusi-makusin. Fruta, laranja zukua, tea, kafesnea, kroizanta, tortitak, arrautza frijitua, ogi xigortua. Ogi xigortua, Niko. 6. Laranja zukua. 3. Arrautza frijitua. 8. Tea. 3. Kafesnea. 4. Fruta. 1. Croissanta. 5. Tortitak. 7. Ogi xigortua. 8. Laranja zukua. 4. Arrautza frijitua. 7. Tea. 4. Kafesnea. 4. Fruta. 1. Croissanta. 7. Tortitak. 6. Ogi xigortua. 8. Laranja zukua. 2. Arrautza frijitua. 7. Tea. 3. Kafesnea. 4. Oso leire. Beste 3 segundorekin taula guztia osatu. Bikain, Eta croissantitaren ahoskera asko ere azertu ditugu, beraz. Abera, jarria proba, 90 puntu. Venga, sekretu danak. Ez adut, croissanta, Antxoni begiratu, croissanta, betani begiratu, da egon gara biziok, barreari eusten. Eta zuek galere? Ai, ama, da zuek ondo. Ondo, eredu garriak. Barreari eusten. Jarri kortina bat, hemen. Bai, ez da. Aitor, kortina, hori gero. Izango da gero lanerako aukera, naroa, Iker. Irritatxo. A ber. Zuek bezain parranda zaleak, aso? A ber. Bazarete, ez da? Bai, pixkat. Porrontxoak eta... Porrontxoak ondo jundia eta... Bikain. Bai. Txirritatxorenak ere bai, entzun? Laizter iritsiko da... Ani naiz. Festa. Lehenbiziko... Ostirala. Goizetik arrasaten. Festa. Ez da jantzen nola. Ala. Maritxuka joi badela. Festa. Honeta. Originala. Mirariren bat gertatuko. Da. Oiturak dion... Bezala. Bueno, festa bai bintzat. Hirugarrena bazen, Ia, ikusi egingo dugu? Bakatzako hiek, festaren baten hori da, ederto, 60 puntu, zoiak matuta upan, aro Iker. Foto da, bi, 3 zelana? Tripoto, ezagit. Pentsatuko dugu, bai. Julen Aitor, triboaren berbak, zeuen gustukoek suportatzen dugu?
Aukeratu egin dituzu eta... Eskolako materialen sinonimoak taula honetan. Taula bat dator. Julen, zeu hasita, denpora. Artazia. Guraizea. Zakarrontzia. Sastarrontzia. Ordenagailua. Lekeda. Artazia, Aitor. Guraizea, Zakarrontzia. sastarrontzia, Ordenagailua. konputagailua, Klera. klariona, Arbela. lapitza, ez, aizkota. Itxasteko kola. Lekeda, Zeloa. eskotxa, Bolaluma. axota. Aupa! Ondo, Guk lekeda ikasi genion Unai Iparragirreri. Eskulanak eta hartu artaziak lekeda. Aitorrek ere, bai? Antza? Ikain, un puntu. Ondo. Ondo. Niko Taleire, beti, gorputza astintzeko prest, beti. Bai. Hauxe da, zuen unea, Naro Iker bestaldean. Imintzioak, lehenbiziko errondara goaz, lehenbiziko hiruko batekin, bai? Ea ba, denbora. Apa, Leire? Helikopteroa. Oso ondo? Gidatzen, helikopteroa gidatzen duna. Helikopteroa lurreratu. Bai, oso ondo. Hegazkia. Hegazkina, txoria. Hegazkina. Loroa, hegazkina. Pilotoa. Loroa? Loroa, imitatu. Loroa? Perikitoa. Zertan ari da loroa? Hitz egiten. Bai. Bakeroa. Bai? Bakeroa, txekorra rapatzen. Beia rapatzen. Bai? Hartu leku meze. Ondo. Aurrekoen larrosa batzuk erosten junintzen mungire. Olako negutegi beta hau. Norentzat? Neutzat. Etxerako. Eta, hablan, Fiesta, edo zer. Fiesta ere, bai. Sartu eta lorito. Handi bat. Da Nikolo berari. Lorito, da berak, lorito. Dena errepikatu? Zoragarria, neu bakarri bertan. Zenean esan, mi luze gauero ete baten. Bai, itxesan zuten. Zer. Venga, egin berba. Guapa. Alakue. Etxera eruteko moduen desan dut. Hau da behar duten umienik. Hau da. Bueno, ikusiko, pizkarak, iruro baina puntu. Buah, nik ikusi nahi dut irudi hori, Grabata dakot. Zoriontu izango nintzateke, Egunero hori. egon gela baten lorito bategaz miluze ikusten. Guapa. Ondo, autoestima eta. Bai, horixe. Naro Iker, zuek ondo ez da? Bai, ondo eta. Hauen lanerako prest, Ondo. Hartu lekua, Julen eta Aitor bestaldean. Eta lezotarrek, egin jolas. Bota, hitzak beldurri gabe. Depora. Txapela, jarri. Ez. Burua garritu. Dutxatu. Txampua bota. Jaboia bota. Begian, txampua begian sartu. Bai. Oso ondo. Igeri. Salto. Animalin bat, Bai? animali egeriten. Ze animalia? Delfina. Bai. Izurdea. Izurdea eta altoka. Bai, oso ondo. Eta? Lehoia. Lehoien arteko Lehoia gatazka. burruka. Oso ondo. Bi lehoi borrokan. Oso ondo. Gustau zait, lehoien arteko borroka zena, Aitorrek bezain abarduraz, lehoien arteko gatazka. Politikoa, kaso, denengo bat azaitena. Gero naroan zaterreza, horregaz melenioaz, lehoia. Erta upazuek irurogeita puntu! Gatazka konpondu. Julen eta Aitor, gatazkarik ez. Zangoz ez. Imintzio baizik hartu lekua, Niko Taleire bestaldean. Behar da alere gizarte hobetzeko. Beti ere. Badago teoriak. Bai. Gatazka behar da aurrera egiteko. Horti sortzen dira gero, Bai. ezta? Orain gatazkarik ez, Denbora. Isatxa, puzkarra. Puzkarra bota. Bai. Bai. Gitarra jo. Afinatu gitarra. Bai, oso ondo. Bai. Eta hirugarrena? Famatu argazki ateatzen. Modeloa eta argazkilaria. Argazkiak ateratzen. Modeloa non ari da? Pasarelan, argazkia ateratzen. posatzen. Oso ondo. Hobeto egiterik ez da. Julen, entrenatzen egon za espiluen aurrien. Bai. Ni luzera noa, eta ia intziek astelan eitxe dute. Aurrena puzgerra bat? Justo. Agar despilea, bueno. Glamurra igotzen joan da, hori. Danak irurogeina oso ondo zuek. Modelo bat adaukagu. Miluzen eroglio da.
zera gusten du honek? Pasarelako modeloa. Bai, gorputz osoa, bai. Bai, gorputz osoa. Eroglifikoak egiten trebeena munduan. Niko Leire, gaurko opariak, erogliren partez. Lehenengoa denpora. Nire lagunak dira. Iaziko gara. Bu. Bai, bu baderantzunen zati. Gero zer ikusten dugu? Atzizki gabe. Zer? Buitzak. Laburu. Eh? Buru gabeak. Bikan, bu. Bortxe ikusten dugu bu egiten digula mamu horrek, eta gero berbak daude, baina du kenduta guztietan, ru gabe agertzen dira, bu, ru gabe. Ak, bikan. Azken aldiko zailenetakoa, Oso ondo. Atera dugu. Ondo. Bigarrena denpora. Aitak poltsa horretan. Jana. Bai? Jana Dakar. Bai! Jana Montana, bai Liza Iruz, Jana Montana zenean, Jana eta Dakar, behien? Ederto, Jana Dakar. 10-koa. Baita 100-koa ere, bikote, zola garbi. Onak, Nara bat aiker. Bai? Beste. Leku hartuta ja, eroglifikoen postura hartuta, lehenengo baden para. Bide erdian geratu dira. Labanak. Ia? Labakak. Hasi, nondik hasiko gara? Eletik berakoak. Goitik hasi, venga. Kableak. Ka? Kalabak. Kalabazak. Irakurri. Zer zarekue? Kalak. Olanak. Olak. Kolanak. Kolak. Borra ikusten dugu lanen seinalea, lanak, begaitxik ordezkatuta ele hori, banak eta karadoaz, karabanak. Alegindu gara. Bai. Gehitxo aukeran. Observazio pixka bat eta gero alegindu. Ia bigarna, denpora. Nire zaletasun handiena da. Musa. Bai, mus? Behien zer? Galdera. Zertan dabiltz? Hitz egiten. Nola? Elkar musa. Nola? Besar ikutzen. Mus? Besarkatzen. Nola ari dira izketan? Mus? Nire zaletasuna mus? Musika? Ika? Ezak, aitak irakurtzen nun. Ikaz, ari dira mus, ika. Musika zaletasuna. Hau. Ez ika, ez zuka. Puntzuri bat ere ez? Asti ba. Programa oraindik asko dago. Lapras txiki bat, bigarren taldeak, hirugarrenak, Julen Aitor errematatzen ditugun, eroglifiko egan horaz. Zeuen guztokuek? Ni ez ondo. Eroglio ja zeuen alde. Bai, beldurtientzat. Eroglio hablan puztute agertzen da. Hau pasuek, lehenengoa denpora. Beroarekin ederki sartzen da. Beroarekin ederki sartzen da, Bai? Txakolina. Aupa. Aupa. Irakurri Chuck Norris, baina Chuck Norris. Chuck eta oliba. Eta behorien bihurtuta olina, txakolina. Osan dago. Zaleak zarete? Ba, olibenak diot, Bai, ez urdu nahi. Beroarekin ederki sartzen da, eta bero barik, bai? Txak, olina, oso ona. Julen Aitor, bigarren eroglifikoa, denpora. Joan den udan bizitatu nuen. Kokola, Mr. Bean etxea... Ia, kori non dau. Ispiluan. Bale? Ispila... Irakurri zelan, orduen. Ispilu... Ez, segi, venga. Mr. Bean... Bina... Nola hitz egiten du Mr. Beanek? Ingeles ez? Bale? Ingele... Koko erdia, ko, esaten diogu eroglifikoetan. Ispiluan dago alderantziz irakurri behar da. Ispiluan dagoena, orduen, ok. La, okla, home, esaten dio. Etxeari, Mr. Beanek eta Oklahoma. Mr. Beanek honazten dio. Horre etxeko lanak, falta izan zezkigu. Urrengorako eginda, bikote? Gate. Eta ere, 50 puntu. Ondo. Niko eta Leire. Etxeko lanak egin eta komodina irabazi. Aukeran, hobe. Lehenbiziko eskua. Altzari guztiak zulatuko dizkit. Ui, sobre frakak? Bai, ez gogorarazi. Ze hilabetetan hasi da urte berria, txinatarra egutegian. Ze hilabetetan. Tarrilean, martxoan, abuztuan, azaroan. Ez dakit. Bai? Martxoa. Abuztuan?
Urtarrila. Urtarrila maiera ere izaten da. Zer zan, tragoia? Tragoia zan. Bokala? Miluzaren urtea. Hori beti. Hori beti. Aurrera. Entzun. Bagolio, kontra pasatzen dabe. Ze izen du, entzun dugun, martxa. Tximinoen sarrera, gladiadoren sarrera, walkiriena edo katuen sarrera. Gladiadoren sarrera. Hala omentzen, bai? Ahí ba. Eta gerora. Gerora. Paiazo nabilagatik. Bokala? Humorearen gladiadorena. Aurrera. Ze izen du, aberen etxaldea liburuko txerri diktadoreak. Guau, ze beldur. Atila, Karlomagno, Napoleon edo Porky. Napoleon. Oso ondo. Bokala? Gomendatuko dizuetan hori irakurteko berriro. Hau institutuen eta batzuk irakurri dugulako. Baina gaur egungo begiekin eta dakigunarekin eta datozen erregimen autoritarioekin ze liburu ona dan irakurri gaur. Kontuz txerriekin, hori da. Napoleon txarri bazan, bai. Askatzeko aukera? Niko leire? Hile horia, seguru. Ara. Entzun! Nola? Zeitz, ezkutatu dugu, Kilimak taldearen abestian, besarkada, adarkada, ospikada, labankada. Labankada. Bizkarretik. Osondo. Labankada. Bokala? Altzari guztiak zulatuko dizkit. Hortxe aukera, Ez? Falta zaigu zerbait? Ia bosgarren rondak jarritzen duen. Hauetako ze osagai ez darama, bexamelak, maionesa, esnea, gurina, irina. Bexamelak. Maionesa. Maiko fin, bai? Bai, oso ondo. Bokala? Bo. Bai. Argi dago, ezta? Bai, bueno, a ber, askauko dugu. Ja. Katuak jostailuak izan, baina berak sofa nahi. Zulatuko dizkit. Altzari guztiak. Oso ondo! Tomaina bikote! Ba, posile, katutxurik? Ez, gustatuko ditzeak, baina. Ai. Ondo. Etxean ez diate uste. Naro, Iker zer, katutxurik, badako zidea? Etxean animali gutxi sartzeira. Ez dago espazioik. Zuen etxeko politika da, edo? Bai, gurasoena. Ados. Zebekaz nahiko edako jenta. Naro, Iker, bigarren eskua sorte duen, Bai. Sukaldarien maldizio bada. Hauetako zeleku ez da egon, Foru Aldundiek eskainitako udalekuak 2025 programaren barnean. Zuatza, lapurreketa, barria, arditurri. Lapurreketa. Arritorri. Ondo. Eta bokala? Entzun, musika purbet. My pretty little boy. Nengoa da Ed Sheeran musikaria. Inglaterra, Eskozia, Irlanda, Kanada. Irlanda? Diego Riata. Ingalaterra. Ondo. Beste bokal bat? Jarraitzatikan. Naro Iker, aurrera. Ze kiroletan aritzen da Naia Laso, kirolaria. Surfa, eskeita, eskalada, piraguismoa. Neure herrikidie? Ara? Pista ba? Surfian. Skate. Oso ondo. Bat ez bazen bestea. Eta? Noski, ondo. Ordena maite du aitorre. Bai. Askatzeko aukera ere bai,
Auker hori? Zer? Julen Aitor, ez. Naroa Iker, aurrera, adi entzun. Kentzazpiren abesti baten bertsioa, adimentxuk dakar. Ezura baretea dena datuko dela, bihareren irekin egon gozarela, eta ondoren goen, ez dutela sekula kantu hau kantatuko, algoritmotako. Zertzan, zenbat min, aizea zapalduen olerkia itxasoa gara? Zapalduen olerkia. Oso, no. Guaz, bolitzea. Bai. Den aldatuko dela, biharren irekin. Bokala, bikote? O. Da momento historiko-politiko egokian, Saiatu edo azken erronda? Puntu txubatzuk beha igual beharko. Bai, bota. Venga. Nongo printzesa izan zen Grace Kelly, aktorea. Andorra, San Marino, Malta, Monaco. Monaco edo San Marino. Monaco. Bai. Ondo Iker. Bokala? U. Bai. Sukaldarien maldizioa da. Afari egiten 2 ordu, ura jaten 2 segundo. Ez ure ez. No? Ez. Bai. Afari egiten 2 ordu, ura jaten 2 segundo. Bai! Ikerrekia komodia kendu. Oso dago. Ikerreka entzun eta ura jaten ez ura dat. Julen eta Aitor. Zuen ere, bai. Iritsiko da, komodia, bai. Hau hirugarren eskua. Festa guztietan berdin. Bai, Aitor, ezaguna zaigu. Egipto eraz gain, ze beste hizkuntzatan dago idatzia Roseta Harria. Latina, aramearra, greziera, hebreera. Aramearra. Greziera. Oso ondo. Horri esker, izan zen, bueno, Destifra. hieroglifikoek eta destifratu. British Museum dau. Bokala? A. Dena daukate hauek. Bai, lapurtuta daudanan. Julen Aitor entzun. Entretentzen gera Mirua taldea, ze urtetan sortu zen? 2011an, 2014an, 2019an, 23an? 2023. 2019. Ondo. Nahiko berria. Bokala? Eta aurrera, nola du izena mundakako molla honek? Txorroko punta, txatxarra punta, txigirri punta, trikiti punta. Txorroko punta. Oso ondo. Gero edozein leku seinalatzeko ere bai, txorroko punta, baina... Bokala? I. Festa guztietan berdin. Aurrera ingo dugu. Ba, entzun? Hau asmatu barra dago, Ze talderena da, entzun dugun Tragedy abestia. Bonnie M, Village People, Bee Gees. Bee Gees. Bee Gees! Bokala? O. Falsete ona ondo erabilita bai, Horik ez dau. Bestela ez, Bestela ez. Bestela ez. Tentuz erabili falsetea, mesedez. Festa guztietan berdin. Julen eta Aitor. Bai? Hasi kale jiran eta bukatu lagunen bila. Zer? Hasi kale jiran eta bukatu lagunen bila. Gertatu zaigu? Askotan. Komodina! Lezora, zono bikote. Hiru komodin manatu ditugu eta bakoitzak berean lortuta markagailu bakari 240 eta komodina Nikok eta Leirek 240 eta komodina Naroak eta Ikerrek Julen Aitor 200 eta komodina. Edo zer gerta daiteke, desabantaila Naroa Iker zeuek puntu aldetik, baina hemen puntu asko gordetzen dute tabula hauek. Zein da zuzena, lehenengo erronda, Niko Leire zeuek hasita. Animalia, karraskariak dira. Urtsintxa, kastorea, arratoia, sagua, akuria, trikua, marmota, erbinudea, hamsterra, koala, kapibara. Urtsintxa.
Oianean jauzika. Kastorea. Bo. Xagua. Ezagun honetariko hau, Arratoia. Bueno. Respetua. Hamsterra. Maskota doiko hau, hamsterra. Kapibara. Oso polita dira hauek ere. Marmota. Karraskaria da, bai. Azkena? Komodina. Bai, komodina. Iker Aldiro ari da hor zalantza, bai, komodina, ez da berrita marpuntu. Donostia da. Ondo! Iker izartu. Naro, Iker, bigarren erronda zeuek hasita, doktrina edo korronte filosofikoak dira. Nihilismoa, utilitarismoa, marxismoa, absentismoa, estoizismoa, hedonismoa, arrazionalismoa, empirismoa, neologismoa, aeromodelismoa, existenzialismoa. Marxismoa. Nihilismoa. Existenzialismoa. Korronte honetako naiz ni. Arrazionalismoa. Hedonismoa. Hau bai. Kontako ere bai. Azte burutan egiago. Estoizismoa. Guarantitxoa, Bai. Balio Empirismoa. Eta azken zuzena? Utilitarismoa. Komodinik erabili barik. Utilitatu gabe, oso ondo berreta puntu. Eta hirugarren erronda, adi, Julen Aitor, zeuek hasiko zarete. Quentin Tarantinoren filmak dira. Reservoir Dogs, Pulp Fiction, Jackie Brown, Kill Bill, Volume 1, Death Proof, Inglourious Basterds, Django Unchained, Forrest Gump, Once Upon a Time in Hollywood, The Faculty, Insomnia. Reservoir Dogs. Ikaina, gero obra eta artista eta, bueno. Nikolaide. Inglourious Basterds. Forrest Gump. Sobre hori ez. Hori ez, bai. Robert Zemeckis izena da, bai. Julen Aitor. Django. Unchained, bai. Pulp Fiction. Mitikoa. Unikonen poster da dana. Julen Aitor. Kill Bill. Zionak hauek ere. Naiz dut Pulp Fiction, Bai. Nikolaide? Once Upon a Time in Hollywood. Berrienetako. Julen Aitor? Komodina. Eta? Bai, komodina. Komodin festa, Bai, eta eta? taula osatuko dugu. Jackie Brown! 150 puntu gehiago, Niko eta Leirerentzat. Eta, ondela ditugu markagailuak 580 Nikolaide, 380 Naroak eta Ikerrek, Julen Aitor 550. Naro, Iker! Hoxe bazkena! Bai. Alegindu gara, finan ditu zarete, hiru saion, ez da? Ba, zoze, bai. Pozik? Bai. Saioak oso onak. Bai. Finalik ez, baina Hori da. konpainia oso nahi izan zarete guretzat, Dirua falta, baina Forrest Gump pelikulan esaten den moduan, bizitza gomoita xaba, eta bat, gozatu, bizitza eskerrik asko Eskerrik ematen. asko, Iker. Aurrera minuzen, sokatira bidean, sokatira atarian, Niko eta Leire, ondo, saioari neurri hartuta. Bai. Pixkanaka bai. Bai, Niko apal, beti, noski, ondo, Oso ondo. Eta iritsi berriak zer diote? Julen Aitor? Eroso. Ondo. Aipatu dira, parranda kontuak, eta bai, aritzen gara, eta gustora, eta komodina. Hemen gara. Final aurrekoetan. Sokatiraren berri baduzue? Bai. Etxeko lanak egin datorri gara? Gutxi gora era. Gutxi gora bera, ez. Interesgarri dator. Erantzuten zuek lehenak, hartu lekua, eta guazen Sokatira. Denbora. Ze mugimendu artistiko landu zuen bereziki Antoni Gaudik? Surrealismoa. Modernismoa. Ze jostailu ekoizteagatik da ezaguna Hot Wheels marka. Kotxiak. Boi. Ze mineral mota da antrazita?
Paso. Katza, harrikatza. Zenbat linea ditu Gasteizko tranbiak? Bat. 2. Ze koloreren tonalitatea da ozpina. Horia. Urdina. Ze antzerki motatan aurki dezakezu prima donna. Opera. Operan, zondo. Ze izendu Bilboko Itsas Museoak? San Juan. Itsas Museum. Ze herrialdetako musika subgeneroa da K-popa? Korea. Ondo. Ze abestik ematen dio izena Whitney Houstonen film biografikoari? Paso. I wanna dance with somebody. Ze izkirekin adierazten dira patioak? W. Bai. Zenbat kilate ditu urrerik puruenak? 58. 24. Ze kontinentetakoa da Bengalako tigrea? Asia. Asiakoa. Ze partikula galtzen ditu molekulak oksidazio prozesuan? Elektroiak. Bikain! Bizkaiko ze udalerrik du izenik motzena? Ea. Zondo. Ze izen du Kataluniako Generalitataren poliziak? Mossos d'Esquadra. Osondo. Eta ze herrialdetan dago Penitxe herria? Suiza. Portugalen dago. Zenbat da hogei zenbakiaren laurdena? 5. 5. Zenbat kategoria daude Nobel sarietan? 5. 6. Ze 3 hizkik adierazten dute nazio produktu gordina? NPG. Osondo. Ze konstelazio erabiltzen da hego hemisferioan hego poloa aurkitzeko? Handia. Hegoaldeko gurutzea. Zein kolorez margotzen zuen takolok bere ezkerreko begia? Urdina. Ez zuen margotzen. Ze filmetako protagonistak dira Gabriela Montez eta Troy Bolton? High School Musical. Bikain! Ze koloretakoa da azabatxea? Beltza. Ondo. Ze izen hartzen du pago basoak? Pagadia. Pagadia. Zenbat denboraldi ditu Modern Family telesailak? 23. 11. Ze izaki hiltzen da bereziki aditua Buffy Summers pertsonaia? Vampirok. Vampiroak. Gaur egungo ze herrialde zen lehen Zaire? Zaire zarra. Kongo, ze ingurutan bizi dira zefalopodoak? Itxasuan. Itxasoan. Ze itxasadarretan dago Txatxarramendi uhartea? Paso. Urdaibain. Euskaltzaindiaren hiztegiaren arabera zein da behiaren oihua? Mu. Mu. Zenbat terekin idazten du Katjalin Ansorenak bere izena? 2. 2. Ze izen du Beltxargen aintzirako printzesa protagonistak? Paso. Odette. Zenbat pelikulatan dago banatua Kill Bill film bilduma? 2. 2. Zein da Kosovoko moneta ofiziala? Euroa. Osondo. Ze herrialdetako kostan dago itsaso zuria? Rusia. Errusian dago. Jarraitu atxotitza, azkar eta ondo, usoak. 1000. Egan, ze izen du astro batek beste baten inguruan egiten duen ibilbideak? Ilargia. Orbita. Nor da, Inazio Perurenaren aita? Mikel Perurena. Iñaki Perurena. Zein da Guatemalako hiriburua? Ba, denpora azkar baten hasi delako bestela ez du amaitzen inoiz, eh? Aupa zuek, zesak atira! Aupa zuek! Julen eta Aitor, izerdi ateratzeko baliogarria izan da zakatira, hau? Eta leku hartzeko da, izan moduz, preñaldia. Ondo. Oso ondo. Programa oso nona eginda, oso gustore ongo gara, urrengo miluzen Apa, egote! Leiretaniko! Ohitura honak mantenduz, ezta? Bai. Ohitura hona baita, finalera zailkatzea. Bai, oso. 6. saioa duzu, eh? Finalei neurri hartuta esan dugu, ia, aukeraketa hori, bizkortxeago eginda. Bai, saiatuko geha. Noski, asko laguntzen du, eh? Kontzeptu guztiak ondo kokatu, urrezko galdera asmatu, horrek laguntzen du pilo. Eta zakua irabazi, gaur, miluzen jokoan, 25.850 euro! Aupa! Eta aurrez emandako aholkuei guztiei, gehitu publikoaren babes baldintza gabea. Iruñeko euskaltegiko lagunak! Aupa zuek, eskerrik asko! Publiko zona, Segi hortan. Euskal Herriak berri handia, pasabala. Bai, no? Zuk deitu niri, zure etxetik neure etxera, eta zer da, ordu bardina?
Esango nuke, bai, kasu gehienetan. Bai. Bueno, Niko eta Leire, herrialde guztiak ez dira gureak bezalakoak. Bestelako berezitasun batzuk dituzte. Munduan 24 ordu eremu desberdin daude, herrialde gehienek ordutegi bakarra dute, baina badaude salbuespenak. Leire eta Niko zorte honon, ordu eremu bat baino gehiago dute. Denbora. Mexiko. Bai, nik uste baietz, Bat baino bai. Mongolia. Zita esango nuke. Indonesia. Bai, zehirla asko dira. China. Bakarra do. Bakarra do, China bakarra do. Brasil. Zango itu, no seguro. Igual ez. Ezen jarriko do, venga, bazpare. Chile. Chile bakarra izango do. Bai. Ordeno baino ez. Fina. Bai da. India. Indian bat baino gehiago. Gehiago, bai. Etiopia. Bakarra izango da, txikixan. Algeria. Algeria, handia da, baina nahiko ez jarriko nuke. Eko laukila. Iran. Iranek bakarra. Bai, nik uste baietz. Turkia. Igual que yo, Turkia oso zabala izan da. Vale. Bazpare, bai. Ez dakit. Egia estatu egingo dugu. 11 herrialdeak agertu zaizkigu eta bostak. A ber, zin, Brasil aldatze dugu igual. Vale, Brasil aldau. Brasil, Turkia igual ez. Argelia aldauko. Vale, eta Turkiak. Vale. Vale, eta horla probatzen. Vale. Mexiko uste bakarra dola, igual. Joder. Lau, zinalo jule, no? Turkia, Brasil eta... Hobetu dugu zer. Vale, eta batzion, bizeren ondo eta bat gaizki. Vale. 30 segundo. Algeria aldau. Igual. Mongolia bai, eta Mexiko kendu. Vale. A ber, bai. Bueno. Hiruakaz. Zer matatzen jo. Hiru. Vale. Zein aldatzen jo. Iran igual. 10 segundo. Venga. Etiopia aldatzen? Ez. Etiopia ditzen duke. Olexe. Mexiko. Venga. Leire eta Niko, urrezko galdera. Hauetako bik, zerrendari begiratu, ez dute errepublika hitza izen ofizialean. Denbora. China bai. India bai. Ez dute. Brasil da, Estados Unidos de Brasil. Estados Unidos de México, de Estados Unidos. Brasil ez dakit. Estados Unidos, Brasil esango nuke, no, seguro, Etiopia... Uste baietz. Vale. A ver. Zemauz? Bueno. Zarantzak. Bai. Hobetzen, pizkanaka. Ariketa, joan gara. Ez dakik guazkenia zer gertatu den. Mexiko, ez zinez egin. Bai, ez da. Mexi, azken orduko aldaketa, bide batez. Bai. Bai eskoremuan, zuzena da. Ondo aldatu da, bai. 4 ordu eremu baititu Mexiko. Pazifikoa, erdialdea, handia da Mexiko, Indonesia. 17.000 uarte baino gehiagotan dago banatu da pentsa, 3 ordu eremu ditu. Txina ez eskoremuan. Niko argi. Bai. Nola dakizu? Laguna dakozu Txinan lanien. Ez. Baina ordena garrantzitsua baita dan, ez da? Bai. Turkia ez eskoremuan geratu da. Eta egia da, mendebaldearen eta ekialdearen artean desberdintasun handia dagoela, baina ordu eremua partekatzen dute. Etiopia hasieratik ez eskoremuan zuzena da? Hala da? Brasil. Bai. Mexikok bezalaxe honek ere 4 ordu eremu ditu. Sanbodromotik ondartza? Noski, orduak egan. Txile bentsa bai. Bai, India bai. Ez eskoremuan Algeria. Zuzena da? Bai, eta gure ordutegi bera du, udan izan ezik ez baitute ordu aldaketari bertan. Mongolia. Bai eskoremuan. 2 ordu eremu ditu, ekialde, mendebalde. Chile.
ezezko eremuan Txile. Zuzena da? Iran bakarri dako gaizki. Igual ondo. Txile baietkoan behar genuen bai. Izan ere hegoalderen dauden bi eskualdeak iparraldekoak baino ordu bat aurreratuago doaz, baina beste uharte batzuk ere badira. Asko uharteak betxile die. Claro. Eta India eta Iran ezezkoan behar genituen. Ordu eremu bakarrarekin biak. €100 bikain. Leiritaniko, gehitzen, eta finalak hobetzen. Ia brezko galdera asmatzen dugun. Hauetako behik ez dute Republika hitza izen ofizialean hori da galdetu duguna, eta aukeren artean, Mexiko. Nola da izena? Estados Unidos de México, etzan. Mexikoko estatu batuak, bai? Hala du, izen ofiziala bai. Brasil. Estados Unidos de Brasil. Hori da nikoren proposamen, ezta? Pentsatzet. Leire, Niko, €1000 lortuko ditugu? Brasil, zuzena da? Mongolia! Leire eta Niko, ondo, azte finala jokatuta, aldaketa ondo egin da, €2.100 zuena dira, ez aldatu, segi hortan. Miluzeko estatu batuak. Buru jabea. Buru jabe. Hau batzuek, eskerrik asko.